Entzuten nauzu, Bai, ez da? Igual interneta juntzait. Izan daiteke? Itzuli naiz. Entzuten zait? Bai, bale. Baina ze gertatu da? Partida junda momentu batean eolako zerbait? Mesedez, deskribatu zer gertatu den. Geratu duzego, pues nere interneta jungo zen. Segura eski. Ez, nere interneta igual, momentu batean jartzen zidan... Bai, sesioa berriro hasi da. Bai, neri juntzait. Ze berriro hasi da... Zuzenekoa. Horein jarraitzen du, ze juntzaio la olla, Bai, jarraitzen du. Vale. Hemengo interneta batzutan june egiten da. Espero dut beste etxera noanean establego izatea. Esten hemendik. Eta polilla gutxiago gongo dira, bai. Lasai. Kasu honetan nire errua izan da, Nola dakiten hor dagoela. Batzutan blokeatzen dituzte, erasoak. Venga. Torri nerekin. Ondo pasatzera. Mudantzaz? Ezakigu. Nik uste dut urtea maierarako edo horrelako zerbait. Baina... Laguntza gara bezu jungo gara furgonetiegaz. Zerrik askoz. Hemen baneukan gordetzeko txo. Kipo Beach. Ez dut nahi. Baina gorde? Yes. Eskertzen dut, bino ez dut uste beharko dudanik. A ber, hemen, ostia, momentan ikusten da betan orden zure laguna, Bai, eta eskartzen dut. Kung Fu Dress. Dena hontan gastatzen. Pixka bat aditua nahi. Ai. Zureak propio edo bestenak egiten aditu ezera.
Kafe ditut hemen. Nereak asko eta bestenak ere batzuk bai. Beno, laguntza darba dut esango izut. Bueno. Ez du guzti irakurriko. Zergatik jartzen dit 5 minutu daramazula besterik zuzenekoarekin kaixo, ez daño. Ba, konexioa junta edalako duela 5 minutu. Basoa zitalko. Bai. Zuzenekoa martxan dago, espero baiet. Juntzait konexioa. Baina horren entzuten zait, ezta? Tell me yes, please. Bai, juntzait pikutara konexioa. Baina itzuli da. Bai, nik eren ere alboan beste portatil zarba daukat. Zuzenekoa nola bilen begiratzeko eta junda to the shit. Bueno, orain bai. Ale ba, Gabon... Horrela jungo zera, oera zuzenean. Ez zera pasako... Kanpai ondotik. Ale, zitalko. Gabon... Chrono Triggerren jarraipena. Ez. Beste joko ezberdin bada. Secret of Mana. Eta orain artean, Chrono Triggerrera ez da, bueno. Urbildu ere egiten. Diseinuak ere parte hartu zuen Toriyamak. Tu softlock. Blokatu zait pakete hau. Tu, serio? Atoz. Ai, macho maitia. Blokeo mierda hauek. Utzi horiek pakean edatorri nerekin. Marrazkien estiloagatik, bueno. Azkenean Square Enixena da baita ere. Sortzailea berdina dira. Ze pakete den hori, Venga, atoz. Beste bat hilda. Hobeto. Hola ez dira ataskatuko inon. Ez, hemen etzun parterik hartu. Baina hori, azkenean... Eta broma hau? Azkenean... 16 bidera 16eko pixeletan, bueno, kasu honetan, 32 bidera 16eko pixeletan, bueno, estilo asko sartu daitezke, bino manga estiloa sartzen baduzu, denak nahiko antzekoak amaiten dute izaten. Venga, txo.
Hala. Bakean. Hor eskibatu du. Ea, ze moduz, hau. Ya estamos. 8. maila. Ai. Bueno, bide batez gaur lehenengo aldia crossfitera jun naizela eta naizela nekatu. Bueno, osea, nekatu naiz nekagarria zelako entrenamendua, baina ez naiz kaja gabe gelditu, ze ustut COVID-a pasatu dela. Ze gripea pasa ondoren ez neukan kajarik ezertako, ez nintzen gai 5 minutoko esfortzua egin eta aitxuta. Sasoia betzen. Eten bereziki exigentea gaurko entrenamendua, eta iruditu behintzat. Mugel berriz. Mugi adi. Berriz. Bi aldiz Mugel. Ez da bidezkoa. Eta hauek ez daukate magiarik. Sendatzeko edo zerbait. Gripetan ziteken COVID izan gabe. Gauza da, 3 pisu gutxi zenuela da orduan. Pisu gutxi. Crossfiten. Gaur etzen pisu handirik. Gaur zen... Ziren... 6 aldiz igo hartzinen... Ui, ama. Igo hartzinen pino egiten paretara, 6 aldiz. Emaz mamua. Gero pisu hartuta nik hartu ditut 2 mankuerna, 12 terdikoak. 12 kilo terdikoak, bera, hau benetazkoa zen. 2 mankuerna horiekin igo behartzinen kajara 12 aldiz. Bueno, kaja batetik bestera 12 aldiz. Eta gero soka saltoan nik ditut bikoitzak 60 aldiz. Eta 15 minututan 4 eta piko aldiz egin dut hori. Bastante desente. Mankuerna. Txikiak direlako. La tengo pequeña. Inklusibo izan behar delako. Mankuerna. Ala. Bueno, beste kakatuko dute nik, emango diotola. Ez diote ni hostias kenduko, baina beste kakatuko dute, eventually. Tu. Zer da hau? Kontatuko dit norbaitek zer den hau?
Osea, kriston, broma. Hola, sagaztiren bideo bat gogoratu dut. Zein. Soldaduak. Laguntze bat ornon dago Dailuk. Pandora da herri bat nun dena doden erdi zombi. Bai, eske hilda. Bizia zazpi. Andar en socasalto, vueltas de monte. Hombre, partida gordetzen du. Pues behar ditut mierda hauek. Vueltas de monte. Eta nola aldatzen dut orain. Nola aldatzen dut pertsonaiez orain. Select? Select. Save. Bai, bentsat gordetzen dut. Ez dut bidero ikusi baino gero jarriko dut. Eta honi eman beharko diot. Hau. Eta erosiko ditut karameluk. Ezin dut gehiago. Berriz gorreko dut, ez bada. Eta magiak ez edukitze hau, edo magiak baldin badituzte, esango nuke ez dutela magiarik hauek. Direction key. Hau da, act. Eraso. Eta hurbildu. Gabona pasada tasio. Eskerrik asko hemendi pasatzeatik. Ni ere bani joa ja, Ni uste dut, igual hemen utziko dudala eta dena. Jarriko dugu ekaitzaren bideoa, eta nik hemen utziko dut. Bintzat lortu gordetzeko tokia, eta raiatu naiz pixkat akatu naute 3-4 aldiz. Gainera, izkina batean egite dizuze bullying, izkina batean, pim-pan, pim-pan. Eta ezin zera mugitu. Arrapatzen zaituzte izkina batean 2 monigoteren artean, eta jazta hila zaude ezin duzu zer egin. Nik behintzat ez dute egingo. Nik jarraituko dut nere jokuekin. Espero dut norbaitek egitea, norbaitek egitea.
zuzeneko txo hori. A ber, ze pasa digun tipo honek. Elekaitzaz. Zenbat tardatzen didan kargatzen. Ah, klasiko bat. Izautzen dut, bai. Kargatzen du super ondo, Ay, increíble, todo Windows. No sé aquí Windows den edo Firefox. Ya se gaizki di Juan. Gelditu inda. Main jarri da en modo oscuro. Hola. Ze gertatzen ari zaio. What? Norbait, espero norbait izatea. Ez da, Bueno, pues, ok. Hau da, gertatzen dena. Ze mierda da, hau. Zergatik gertatzen zaizkit mierda hauek neri. Zer da, hau? Komentario hauek? Zer dira, YouTubeko komentarioak? Hautsi zait horri aldea. Ekaitza egin zerbait, mesedez. Bueno, nik uste... Hola? GIF hau? Hemen? YouTubeen? Zer da hau? Zer gertatzen ari da hemen? CSS-ek ez dizu ondo kargatu. Counter-Strike Source. Bade asko, Bade asko. Gotzaltzea lehen urte nola junginan, elkarrizketa hori da, errekondon kontrakoa prepatzen, zuen bazarri. Errekondo. Gu biok, nola honginan. Entrevistan. Bai, bazeritxuk. Bai, goatu goldeu, hantze pasazan. Ez da, izen pasazan baino, oie, argi pasan nua. Argi, beak esan abaita, euskera garria pasazala. Hola zazti eta biok elkarrizketa inezinik, ara. Oso baxu entzuten dugu. Preparación, ¿nos puedes especificar un poco? Y luego voy un poco cuerda dando también, en soco salto. Y... Oain? Me cago en Dios. Baila. ¿Entiendes qué ves? Bueno, parri sartu zaiak eta se jodido. Venga, fuera. Vale, arriba aquí. Bajatu, Venga, vale. ¿Se te gusta? Vale. Bueno, Recondo le veo muy fuerte. Y va a traer a la plaza, él sabe cómo va a traer. La diva. De Monte y luego me entreno. ¡Cago en Dios! ¿Qué tipo de eso estás haciendo? ¿Qué tipo de...? ¡Cago en Dios! ¿Qué tipo? ¿Qué tipo tengo? Seguro que se pasa ni la coña. Bueno, bota. Venga. No ha cambiado estéticamente. ¡Cago en Dios! Eskuan txistu ditea, ¿Pues a mí? ¡Cago en Dios! Ole, que racismo, te sigo y le miro y... Bueno, venga, bota, tita, te marcha. Barkatu, Pero si no, ata etese. Bai, está. Ezin de paras hasta ya. Esa soka esan jo, saltarren soka y... Saltaren soka. Venga, bota. Venga. Zaina dauka hemen tiponek. Ya se acerca.
Ya se acerca el día 28. Ya se acerca el día, bai. Sí, es el día de Inustentada, pero bueno, estoy preparando bien. Hago vueltas de monte y aparte... Vueltas de monte. la semana que viene- Euskeraz egin motel, euskeraz egiozu eta hainbeste gaztelera eta... Jose Mari, parre pixkatin gendun. Vueltas de Bai, monte. hostia, Jarri gustatzen euskeraz du. eta azpititulo batzuk eta Bukatu gendun. ulertzen ez duna ulertuko du azpitituloekin. Kauen zaz. Auzo lotxa. Auzo lotxa. Bino, bueno, ez pertsonana, EITB-rena. Ai... Euskaraz ez egiteatik gertatzen da, bai. Inor jarriko da, zuzeneko egiten. Bestela ni... Lota. Lota, nijoa. Badago inor? Ez dago inor. Ez dago inor. Ez dago inor. Ba, listo ka, listo. Urrengora arte, motza, gaurkoa. Bino, bueno, pena, jokua. Me está decepcionando pixkat, Me está decepcionando pixkat. Baina, bueno, bastante hobea iruditu zitzaidan Game Boyekoa. Game Boyan dago Sword of Mana uste dut, eta bastante hobea iruditzen zait. Musika hobea dauka, eta kontrol bastante hobea dauka. Nere iritziz. Hori ba, mila esker pasatzeagatik, eta gabon, urrengora arte. Vale, jende, gero arte, aio.